Adineko jentiak dokuna bentajia, esperientzia asko dokula, eta gero aparte denporia bai, ez? Lehen lanagaitxik eta zeure zirkustantzia gaitxik ez dozuki aukerarik gustatizatxun gauzak etxeko. Aiaten dani erretiroko momentua, esaten duzu, honengo, gustatizatena. Eta nitzako oso garrantzitsu da, batzia konpartitutik gauzak, errizin dago zen gauzak geurein jarraz zeiatzia aldatzeko edo hobetzeko, eta hori aktiboan ipetzetu da aprobetxat behar dula. Ez da, zetan buru belarri hon biharrik egun guztizin gauzak etxen, baizik eta askotan gauza dozenian, eta guk laundu leike unian. Izena Julian Arrate da, jaioz Mendizako udalian erregian jaio nintzen, baina 4 urteaz nire gurasuk etorri zin Legitxora, eta orduan Legitxoan bizinaz da Legitxar petopetua sentitzen. Eta hone pare balon barda. Onda 10 urte sortu genduan Legitxo bedarra hortulari zen taldia, eta hor etxen dugu asteroko ekintzak apur bat aktibatzeko dokugun herritxarren hortua, han etxen dugu ekoizten dugu baraz bat, eta hango berdurak eta sortzen dugun generua, emoten dugu Elikagai bankuari, Dominikar monjaiei, eta gero Bihotzabal taldiari, eroek emoten da beste dozena bat laguneri edo analiza eta batzen da bena. Lagunkoi taldean, hori hilero itxen du batzarrak eta gero sortzen dizen ekintzak aurrera botateko. Eta gero, denpora bankun beban sartun da, veteranuen pelota txapelketan bebai, eta beste urtetan daben herriko ekintzetan saiatzen az bentzet eskua botaten edo laguntzen. Sin pecado concebida María Santísima. Julian naz, zoi bizitzaten etorri naz. Oso ondo, Oso ondo. Oso garrantzitsu da herri bakotxin egotia apur bat sortzaileak eta gustatzeakoenak bestien gandik gauzak antolatzia eta movimentua sortzia eta nire olako banaz, ez? Eta herrizin ikusten dizene talde eta eragilekin harremana gustatzeko itxia eta gero pentsetot oinarriza dela herri bakotxian egotia olako aktibu gukitxia, ze bestelan dana dirun poderizu ezin golitzateke gauzak aurrera bota, eta horrela etxip bani komodo sentiutenaz, maitxe dut erregintzan ibiltzia eta pentsetot hori zinbidea hola bidea. Etxen duzun gauzak disfruten behar duzu, bestelan ezin duzu transmitidu bestiari postasuna eta alaitasuna, ez? Zagozen lekuan bardintzako lanian edo denpora pasan edo kirolaitzen. Zeuk espadozu maitxe eta espozu sentitzen areaz ondo zagozela eta disfrutatzen duzula bestiari zinuzu pasa. Gauza guztiak ez da ondo urtengo eta askotan frustrazio eukitzen duzu, igual antolatzen duzu gauzak eta pentsatzen duzu jentia ekarriko duzula eta igual hitzaldi bat eta lagun bidatoz. Saiatzen gara gauzak antolatzen eitzen gauzak eta erantzuna espadoko pentsatzen duen modukua, nehiku da persona bateri datozen guztietatik bizitza aldatzen botzazu oso posi sentitzen az. Mayor de 6 metros. Sí. 18 urteaz hasi nintzani arraun munduan sartzen, ez? Orduntxe sortu zen taldia, sortzaile bat naz bertakoa, izen izan entrenatzaile, idazkari, biruzkatzaile, asunto guztiak. Orduan ezaguan tradizio askori Legitxon kirol munduan,
Eta bentzet hori izan nintzako eskola bat eta bizotzein eruna bana taldi, izuntza arraun elkartia. Horretok ez, kilo bat eta posteun, zeireun, orda. Konbentzibiko duke beste jentia bai, aktibo sentitzen dana eta denpora libri dokona, sartzeko errubera honetan, eta holan berak asko nabarituko dau, oso ondo pasako dau, seguru dunik, eta gero ikusten danean emaitzak herrizian eta sozietatean oso baloratuta sentituko da, eta azkanien ondo pasako dau, eta hori da garrantzitsuen.